Yo soy Íñigo, que toco el bajo y hago coros. Íñigo gra na guitarra bastante y śpiewa. Eta hortik tiraka, heltzen gara, azken egin duzun proiektu ontara. Hemen dut eskuartean Lurra. Du izenburu, ikusten da planeta bat, baina buruz bera. Ahots hori, nor da Ane Garzia? Ane Garzia izan zen nire ikasle gitarra gitarra ikasle bat izan zen, eta ardun, nola baita esateko apadrinatu egin nun edo, eta, hitz egin genuen klaseetan, eta horrela egiteko alako historia bat, eta bi urte eta piko kostatu zaigu pixkat materializatzea, grabatzea zerbait, Orbon Berenean grabatu dugu, kanta hauek, Carlos Osinakin, txapekin, baina oain gaude martxan ja sartu gara, eta kontzertuak ditugu, dakau datorren astean Marabili Festivale Ondarrun egiten dana, Marlangorekin, eta ditugu beste Banakon, ere bai, Elgetako Txokian hori da. Eta martxan ari gara bai. Begiratu itxasoa, nire begir aurkaretzen, malkoek alderantziz iten dute bidea, atzera iturbururantz. Hartu nire tristura, orain zurearen bada. Hartu nire tristura, orain zurearen bada. Memoriarik hauskorrenara egia batzen zaizkit. Nire zauriak eta orbanak azal bakarrean hartu nire tristura, orain zurearen bada. Hartu nire tristura, orain zurearen bada. Begiratu itxasoa, nire begia aurkalertzen, malkoek alderantziz iten dute bidea, atzera itururantz. Hauazen! Hartu nire tristura, orain zurearen bada. Hartu nire tristura, orain zurearen bada. Nire tristura, zurearen bada. Eskerrik asko. Segurazki ez banun entzungo neska hau Ane kantatzen ez dakite jarriko nintzen martxan, baina nengo nahiko goldirik alabekin eta horrela pixka kriantza kontuekin Hortan aldatu min egiten du zu gautxori izango zinen? Izan itzen bai. Oso? Bai, oso gautxoria bai. Oso, ze horretan sartzen zinen oera lehen? Sartu oean, ni izan naiz Endaian egon nintzen bizitzen 8 urtez, 20 urtekin, hasi nintzen ez, 20 urtekin kortatukin hasi, eta Endaiara jo nintzen bizitzera, eta saldu genitulako diska asko. Kontzertutatik esaten zuten, ez genola zer gordetzen. Beira nola aldatu den, orain aldatu da, erabat. Bai, kuriosa da, bai. Eta orduan Endaian bizi nintzenean, goratzen ez, gelditzen nintzela 3 arte, 4 arte beti, genuen, neukan 4 pistas bat, horrela Besta Falla, deitzen zena, Besta Fide,
eta horrekin daude konposatutako guztiak grabatuta, kortaturen kanta guztiak grabatuta horrekin, eta geratzen nintzen beti 3 arte, 4 arte, eta ja asteburuan ez da pasatu ere etxetik. Segi eta kontzertuak eta parranda eta tokatzen zen lekuan lo egin, eta gara, adin horrekin dakasun energiakin, ez duzu zertan... Ez duzu lo egin beharrik ere. Batek esatezu, lau bost ordukin aski, azte buruan. Bai, txampion. Eta bai, txampion. jotzen genuen igual kortatukin Granadan egun batean eta horrengoan Koruñan. Eta horrengo egunean 2 egun beranduago Berlinen geunden. Eta gero ez dakiz zer, eta horrela bizi ginen. Kilometroak eta kilometroak. Bai, horrela bukatu genuen erditxo oratuta. Baina ze soziologia, ez? Eta zenbat jende ezagutu eta Euskal Herriaren argazki bat eta hori... Bai. Lehenguan egon nintzen ikusten anaiaren pelikula zuloak, eta hor agertzen dira garai horretako zera. Tristura klakoman gardena da. Tristura uklako ban
Egunon, Inigo Muguruza nauzue, bueno, musikaria naiz, egon naiz talde askotan, Kortatu, Nego Gorriak, Delirium Tremens, Lurra, bueno, talde askotan egon naiz, eta beti berria izan dugu, bueno, hasieran egunkaria, gero berria izan dugu beti izan dugu erresonantzia kutxa bezala, beti izan dugu gurekin, ez, gure ondoan. Eta, bueno, espero ezagun horrela jarraitzea. Ekialdetik iesi, heldu ginen gu ere, baina amatxok loturik jarraitzen du. Eskerrik asko! Bizitza heldu da, eta zure begiak ditu. Bizitza heldu da. Bizitza heldu da, eta zure